zure garaia aurrera eraman, asmo guztiak orain da, orain da. Hiru, bi, bat, guazen. Plangintzan hitz egiten ordutegia finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Torkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Oraina non ote da gozatzeko aukera eta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa gustazu egin beharrak ahaztu, egizazu gustokoena. Orain da zure garaia aurrera eraman, asmo guztiak ez utzi edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman, asmo guztiak ez utzi edonorenpe, erabakiak zure esku daude. Ikasketak ongi amaitu, lanpostu finkoa bilatu, bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara errebotak aurretik programatuak, taskatasuna ere behar dugu. Oraina non ote da gozatzeko aukera eta bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa gustazu egin beharrak ahaztu, egizazu